Badakizute, urtean egunik garrantzitsuena Donostiar batentzat beti urtarrilaren 20a izaten da inodako zalantzarik gabe. Pentsatzen dut ilusioz beterik egongo zerate da egun horretan jaiaz modu berezian gozatzeko aukera izango dezutelako. Urtarrilaren 20an izango ditugu hemen Alderdi Ederren 5000 aurre inguru sarri giren martxak jotzen. Beraz, ikusten da nola urtetik urtera, hor danborradak ere, mantentzen duera bere pulso hori.